elegante. Bueno, ere, arratsaldean, mila esker bisitagatik, aktorea, magoa, aurkezlea, komunikatzailea, zure egunako gaita laborbo gehiago, baino gehiago ditu, edo magia egiten duzu agendarekin? Bueno, otoi, hola izatea zakitu, hogeta lau ordu baitu, bai, askotan balabur dira niretzat, asko egiten dudalako, baina bai, bueno, denbora maldi dena egiteko. Eta esandako aipatutako esparru hau denak, zer dira, afizio ala bokazio dira zuretzat? Bokazio dira denak, eta gainera nik uste dena datorrela komunikaziotik. Ze hortik egiten duan guztian nik uste komunikazioan arlorrean baduela relazio zuzena, orduan nik uste bokazio hori dela. Bai? Bueno, galderatxo batzuk inbertzikizugu goazen iburuz ere, bai? Ah, bai. Noski, alain gisa ezagutzen zaitugulako, guazenen, azken aldian zima pertsonoak deitu dizute horrela, kalean? Asko. Bai? Bai. Bueno, gehienek izatea umeak eta, bai, kaletik joan, eta alain, eta, bueno, ja, hoi izen zen, baina bai, alain. Eta buelta maten alduk. Bai, emango dut. Eleder gaino gehiago alain deituko dizutez, da? Bai, datuko dizena zakit. Eta nola landu duzu pertsonaia hau? Gogoratzen duzu hori? Bai, esatu zenuen? Bueno, lehenengo kodatuak izan ziren, alainek zuela askori, lagun askorik, eta beti zegoela, taldean beti pixkat aparte, edo, bueno, ez duke horrela izan beharrik, baina bai pixka lotxatia zela, eta familia zorrotza zuela, eta orduan, bai ikusi nuen, pixkate, hau, bueno, barkamenarekin, baina pixkate, apaizan pixkate, horrela, pixkate... Kutsu hartu zen nio. Bai, xumea, eta hortik atera nuen pertsonaia izan, pixkate normalagoa ez, edo estandarragoa edo, baina egin nuen pixkate, esan da bizala, pobrezio ez pixkatola, egin nuen horrela. Koitxadutxu bat. Koitxadutxu bat. Uste zitzaizun paper horretan sartzea do ikastea do. Bueno, ni ba naiz formala ere uste. Hori da zuk esaten dozuna. Horregatik egon duzioten papera. Ba, bueno, bai izango da. Eleder, Euskal Telebistako telesailik jarraituenetakoa da? Edo jarraituena, azkenengo urte hauetan, zuretzat zer esan nahi du horren parte izateak? Bueno, nik, bueno, esan behar dute, super arro nagoela. Horre egoteaz eta parte hartzeaz. Ikusita gainera zenolako agerpena duen eta zenolako reperkusio ez publikoan, horre parte hartzea eta gainera euskarazko produktu bat izanik, edukia eta euskarazko telebista batean, horren nire buru ikusita pixkat lehenengo arraro, baina gero soarro eta oso pozik. Nola sortu zen? Bai izan ezan, ezan ana. Zu beti da nahi izan duzu aktorea izan edo kasualitate zektor esango zabar? Ez, txikitatik beti izan nahiz kultura, nola esan, bueno, bai, kulturazko ikuskizunak eta kaleko ikuskizunak ikusituena, gurasoekin gainera, eta bai, bueno, aktore egintzak beti bilinaiz, txikitatik, nire etxeko alfombran, eta ikuskizunak egiten familia tortzen zen bazkaltzera, gero, espektakulo, ikuskizuna duain. Eta beti danik, edo, bai. Eta guazen zalea zinen, txikitan aipatu duzu, eta garai hartan? Ba, bueno, pelikula denok ikusi dugun, ikusten nire adineko guztiok ikusi dugula, gero telesaiaren lehenen gurteak bai, gero nintzen asko, baina bai egia da kastinera azkenan orkestean eta orkestu nintzen aurretik beste batzuta ez dintzen hartu. Eta bai, ikusten dut pixka ezakit azkenan gaur egun diren lagunak ezkideak, eta bai, pixka tengantzatu nintzen. Orduan, saiatu zinen behin baino gehiagotan. Bai. Eta ez da etxi behar. Ez da erraza, ez da erraza. Ze, bueno, eske guazenek ere badu ez, ez da bakarrik antzestea. Joe, baita ez pertsonaiaren kajatzea, eta... Perfila. Bai, perfila izatea, eta exigentea da, produktu ona da, eta ona den bezala, baita ere, bat exigentea, eta izan behar da, nik uste. Zenbat talde sartu zinen? Zango izuet, laugarrenean sartu. Laugarrenean sartu. Hori du kasta horra, eutxi horreri. Ona. Bai. Ni lehenengoan ez ezko asate maite, kuidao. Eta laugarrenean izan zizutenean baiet, sartu zinela, momentu hori gogoan duzu? Enuen zinezten. Zeuna. Izan zen, bai, ja, bukatu da, ja, barruan nago. Eta bai, banintzen, eta bai, hartu nuen, lehen gola sai, baina gero konturatu eta jo, guazenen nago. Ze ilusioa, zer, zondo. Etzen nun pentsatu igual, arrun pelma naizarako azkenen hartu egitio. Bago barren gotik, eder, zer izto naizen, bai. Bueno, bai, pozik eta ilusioan diakin. Eleder, beste lan batzuk ere egin dituzu aktore egiteak, gustatzen zaizu fikzioan paperak egitea? Bai, gustatzen zaite beste pertsona baten barruan, ez? Sartzea edo beste nortasun edo izate baten, eta sentitzen naiz libreago.
batzutan, bai. Bai. Eta humorean ere, bai, barre librean adibidez ikusi zintugun hor, bakarrizketekin esperimentatzen. Bai. Bide hori gustatzen zaizu? Bai, ikusten dut, normalean, pixkate triste nagoenean jartzen dut, eta, bueno, ez. Bai, izan zen esperimentu bat, nuen aurretik holan monologo handirik edo bakarrizketan dirik egin. Eta banuen bat, ez, egin nuen lan, nire batxilorokoa azkenengo agur horretan, ez, nire klasaren aurrean, eta hortik banituen, ez, gogoak, jo, egingo dut ezakite egunen baten antzoki batean, edo ezakite serioa den leku batean, ez, eta esan honen aukera, eta, jo, justo kastina ireki, eta, venga, orkestuko naiz. Ez ki, barren librak aukera horak, eman ditu. Bai, bai, bai. Dudik, ez. Bai, itzeko, bai. Bai. Oso programa polita zen, zalantzari gabe. Bai, pena, bai. Eleder, zer nahiago, kamara aurrean edo jenda aurrean? Zaila hori. Kamerarekin oso eroso nago, baina bai egia da publikoak emate izun bero hori, ez duzu sentitzen kamerarekin. Nik uste kamera dela imaginazioa, ez? Imaginazioa zer dagoen atzean, eta horrek emate dite segurtasuna baita, ze pixkatere, imaginazioa duzuna da, ez? Ba, ez duzu ikusten jende aurrean orduan da, ba, ingo dut eta listo. Eta, ba, pixkate zarain kritiko, ez? Igual, baina, klaro, jendaren aurrean ikuste zu aurpegiak. Eta txarto badago, ba, bera aurpegia txarra da. Orduan, ba, baina, adrenalina ere, bai, ezberdina. Bai, bai, emate izu. Biak, nahiago pixka gehiago igual kamera, zango nuke? Bai, eh? Bai, bai. Jendaren aurrean ez duzu errepikatu behar. Kameran atzean behin garrepikatu, errepikatu. Bai, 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 bai. Gia da. Bai, bai, bai. Eta magiarekin, magiaren kasuan, ikuskizunak ere badituzulako, gainera orain estrenatuko duzu ikuskizun berri. Bai, orain berritzen ari gara, eta beti pixkat oso geldo, eta, ze, bueno, kostatzen da latza ikuskizun handi bat. Ze, gukei, bueno, egiten duguna, beti, bueno, talde bat gara, berez, baina, bueno, nimago bezala biltzen naiz, eta ikuskizunetan publikoa dago, noski, gumentzat zuzen duela, familia osaren zat, eta bai berritu, berritugu, gure ikuskizuna, eta urrengo astean ja izango dugu lehenengo ikuskizun berri hori. Urduri egon gozara? Bueno, urduri, bai, joko batzuk beti mantentzen diraz, baldin badira honak, ez dira aldatzen. Baina berri batzu daude, non, bueno, ea zer gertatzen da. Claro, hankas hartuz gero, claro, ez da? Claro, izaletek, Eta noiztik, noiztik magiarena? Ba, duela izango dira 8 urte, gutxi gora bezakite, baina DBH 3. mailan hasi nintzen, eta gainera beti esaten dut, laguneita, esaten diet, beti hasi nintzela, bueno, nire notak, ez, normalan izan dira beti, 5, 6, ez dira izan alako zer. Eta pentsatu zeroen magiarekin konpontzea, ez da? Bueno, hori pentsatu, pentsa berriz, ja, claro, ezin da. Ezin da, zinez, ezin da. Ba, nire saiatu nahiz, baina ezin da. Eta batean, magia egiten saiatu zara. Ba, nire zen bak, egin ikan 5 eta 6 asko ateatzen itun da. Bai. Etzen, 8 bihurtzen. Hortik, 3. mailan, DBH 3. mailan, notak batean bera, eta gurasoek, ez gertatzen ari da, ez, bueno, pixkate nagia beti izan dut, ez, ikasketekin eta, ez, batxilergoa, eta DBH, eta, baina batean notak bera, eta edar zer, izara, logelan, egun osoan, norena gaioarekin, eta, ba, magik usten, eta magik usten. Hala! Eta hortik internetetik, eta liburuekin, eta PDF-ekin, eta, bueno, interneten dagoen informazio guztiarekin, jasotzen, xurgatzen, eta, bai, bai, bai. Hala, pentsatzen du magia eskolak edo izango direla, ez, magia ikasteko do? Egot, badaude, Espainia mailan berez dira dendak produktuak saltzea dituztenak, eta gero badute alako klase aukera edo. Bilbon buruan, bueno, Bilbon bertan badago bat dela fabrika de magos ditzen dela, ez? Baina nik uste dela pixkat txikientza, umentzat, zuzen duan. Baina mago baten lana nik esango nuke beti dela autodidakta izatea. Eta izango da. Ez eta diferente ala magia egitea helduentzat edo txikientzat? Bai. Asko aldatzen da. Agudo, edatzu duk, bai. Zer dago errazago, txikientzat edo helduentzat? Ez da errazago, ezberdina da. Ezberdina. Bai, ze helduekin behar dira gauzak urbil, ez? Sentitzea eta, ea, hor engainatzen izan edo. Esatea, hor dago eta ezin hau engainatu. Umeekin ezberdina da, umeekin beti handia izan behar da, koloretsua, deigarria, ezberdina. Claro. Egia da. Zure ikuskizun hau, zein entzat da? Esango nuke familia guztiaren zat, bai guraso, umeen zat, baina bereziki umeak izaten dira, etortzen direnak, beraz, umeen zat dira. Eta orain estrenatuko duzu ikuskizun berria, nola sortzen da magia ikuskizun bat? Nola sortzen da, bueno, azkenan magia antzerkia da, eremu askotan, eta nik ere horrela ikusten dut antzerki bezala, ez? Orduan, klaro, lehenengo ikusi behar duzu zer egin nahi duzun, ez? Magiarekin ere, ba, historia kontatzen dira. Eta zuk zer egin nahi duzu?
Egin nahi dudana da, ba, pixkate magia izatea, hurbiltzea umeei, eta umeak sentitzea ikuskizun baten protagonista, baina benetako protagonista. Hau da, beraiek sentitzea ikuskizunaren ehuneko ehuna agin esku dagoela. Eta beraiek benetan egiten dutela magia. Ni bakarrik, bueno, ni hor nago, narratzaile bezala edo arduradun bezala, hala ikustearen, eta mago bezala, baina haiek ere bihurtzen dira mago. Horren da, nik uste dago la magia, ez? Ba, umeak azkenean, ba, pixkat izatea mago baita, eh? Eta publikoan dagoen norbaitek, ume batek esango balizu, nik haunditan mago izan nahi dut. Erratu zait. Bai? Bai. Eta ni izan naiz, ume hori, txikitan, eta bueno, ba, ilusioa. Lehenengo, joe, ba, gehatzen daiz pixka tarrituta, ze ez dut imaginatzen, da izango zen, magoa, eta gero pentsatuta, ni berdina, klaro. Claro. Eta ba, ilusioa, eta izatea, eta azkenan ere referentiak izaten gara haientzat. Eta, joe, ilusioa handi emate dit. Ez zuten joz etorri altzezu bat eta esan dizu, badakin nola egin duzu? Bai, askotan. Bai. Aurrak horrelako aldira, eh? Taz bakarrik umek, eh? Elduak igual okerra. Bai, elduak etortzen dira, eta ikusi tutor, ez dakit, makil bat, ez dakit zerbait. Eta zerbait dago, eta, ez dakit. Edo aria, hor duzu aria, eta nora eskegit, hau deira, ez dakit. Bai, bai, joten dira. Egia da magia egiten, nire asko guztatzea, baina beti goten gara, aloro, arrapatzea, joten gara, arrapatzea, nola egiten duzu. Bai, arrapatzea zer? Arrapatzera hori, magia. Magia, Maria bakoitzare. Arrapatzea, esaten dugu hor, arrapatzea duen zen, nola egiten duen zertakan gordeta, nondik ateratzen duen. Eleder, mago, aktore eta aurkezle ere bai, kale estopean esaterako, ikusi zaitugu. Bai, hori da, azkenengo nik beti buruan ditut, pila bat, ideia, bai beti komunikazioarekin lotuta, eta beti guztatzen zait, baita ere kazetaritza, eta, bueno, telebizaren mundua, eta, eta ikusten nuen, bueno, sare sozialetan dagoen utxune izugarria dagoela euskararen arloan, bat dagoela telebista eta, bueno, favore handi egiten duela gizarteari, baina oraindik zakite eduki sortzaileak eta, bueno, independientekin ere, euskara normaltasunarekin erabiltzen duten sortzaileak falta direla, eta lagun batekin hasi nintzen, jo, ideia bat, kale estop, ez kalera urten, eta jendeari galdetu euskaraz, normaltasun guztiarekin edozen gai bati buruz. Eta hasi ginen egiten, gainera formatu berri batean vertikalean mugikorrarekin eroso eta erraza ikusteko. Sareetarako. Bai, sareetarako. Eta, bueno, lortzen dira iritziak, lortzen dira barre batzuk baita ere, eta modu, hori, bai, natural batean egiten dugun programa txiki propio da, ez? Eleder, artista diferente asko ezagutu ditugu orain arte, elkarrizketa honetan. Zuk, etorkizunean aurrera begira, zein eman nahi diozu pixu gehiago, magoari, aurkezleari, aktoreari? Galdetzen dute asko, eta gainera bada, kostatzen zaidan gauza bat. Ze, klaro, hori da arrisku bat. Gusten zaizu asko, gauza asko, baina, klaro, dena izatea posiblia da. Bueno, nik berez, beti guztoko izan dut komunikazioa eta kazetaritzaren alorratik beti. Eta gainera, nire egiten ditudan proiektu guztietan, hizkuntzak du pixu handia. Eta bai, kameraren presentzia eta guzti hori. Ikusten dut nire burua kazetari bezala eta bai aurkezle bezala eta komunikazioaren alorrean. Eta magia da, bueno, esango nuke hobi bat dela, gaur egun lana dela, baina egunen batean, zoritxarrez, espero ezetz, oso goiz, baina bukatuko da, bueno, edo pixkatu urriago egingo du, baina bai, ikusten naiz, ezakizu bezala, edo alako zerbaitetan. Oso, ongi. Bai. Arkeztuko zen dute zaio bat, Euskal Telebistan. Bai, izango litzateke. Oso, ongi. Gustatzen zait. Bai.